egun on guztiei, bihar lan osasunaren nazioarteko eguna dela eta ohiturari jarraituz gaur mobilizatzen gara, laguntikoetan. Mobilizatzen gara osasunaren arloan gertatzen ari dena salatzeko eta mobilizatzen gara batez ere gertatzen ari denaren aurrean alternatibak badaudela aldarrikatzeko. Lehenik eta behin gogora ekarri nahi ditugu hildako 100 langile, 81 pasadan urtean 19 aurten. Salatu nahi dugu heriotz horien aurrean instituzioek eta batez ere patronalak erakutsitako utzikeriak, ez dira aitortzen, delako hori begiratu nahi, eta gure elkartasuna adierazi nahi diegu beraien lankide eta senitartekoei. Berriro ere esan nahi dugu heriotz horiek asko eta asko ekin zitezkeela eta hor dagoela benetako ardura. Ikusten ari garenean jarduera ekonomikoa gogor jaitsi dela eta heriotzak eta istripuak hor mantentzen direla, berriro ere esan nahi dugu arazoa egiturazkoa dela. Arazoa ez da jarduera ekonomikoari lotuta, arazoaren atzean prekaritatea dagoela, arazoen atzean lan baldintzak daudela, eta beraz lan harremanaren eredua bera dela, auzitan jartzen duguna. Gainera, krisiak faktore berriak sortu ditu lan osasuna kaltetzen dutenak, oso lotuak daudena mehatxuekin, oso lotuta dagoena langileen daukaten presioarekin, eta batez ere krisiaz baliatu sartzen ari diren neurriak gogor kaltetuko dute langileen lan osasuna. Horien artean, nabarmendu nahi dugu prekaritatea areagotzea, arazoa areagotzea, baina nabarmendu nahi dugu ere hartzen ari diren neurri zehatzak. Guk uste dugu lan osasunerako eskubiderik ez daukagula eta momentu honetan gaixotzeko eskubidea da lagundu digutena. Bajak penalizatu egiten dira, baita kaleratzearekin ere, lan osasun zerbitzua privatizatu egiten delako lan munduan eta mutuei oraindik eta eskuduntza gehiago ematen zaizkielako. Eta beraz, gaixotasuna eta osasuna entidade eta esku pribatuen esku geldituko dela. Eta horiek patronalarentzat lan egiten dute ez gure osasuna zaintzeko. Ez da kasualidadea patronalaren buru, Euskadiko patronalaren burua, mutualiaren gerentea izatea. Beraz, txanpon berdineko bi artegi eta hor daude, horren atzean daude gertatzen ari direnak. Gu lan harreman eredu berri bat aldarrikatzen dugu. Lan harreman ereduak langileen osasunak kaltetzen badu ez du balio. Lan harreman eredu berriak halabeharrez ikusten du egiturazko arazoei aurre egin behar zaiela eta patronalak planteatzen ari diren neurriak. Lan ordua luzatzea, lan ordua malgutzea eta lan gehiago egitea diru gutxiagoren dute, osasunarentzat benetan kaltegarria izango da, hartuko duen kostu soziala oso larria da, eta ez du balio, gainera, kostu ekonomikoak edukiko dituela jakinda. Gaixotasuna kostu ekonomikoak dituztelako, kostu ekonomiko horiek langileen bizkar gainean ustea. Hori dalako egiten ari.